Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, Eire, Mai, egunon ekipo. Egunon ekipazo. Aizue bida gauza bat, nik gaur abesti honekin hasi nahi dut saioa. Entzun ondu, ordua da, orain, nire txanda da. Badakizu ez abesti den? Bai. Ahora me toca a mí. Ahora me toca a mí. Harta de ir pa' acá y pa' allá con mis niños a cuesta y la casa colgando. Ahora decido por dónde ando. Ahora pongo yo toda mi carne, mi alma, mi ganas y toda mi alegría. Y a mí que me lance el cuchillo, que con media vuelta yo todos los esquivo. Para soy Ze ona eta mitikoa beberen abesti hau. 20 urte pasa dira, Aida telesaiaren lehen atala emititu zenetik. Carmen Machi, Pepe Villuela, Paco León, Miren Ibarguren, aktore bikainak telesail mitiko honetakoak. Eta segidoiak, indarkeria matxista, prostituzio, alkoholismoa, drogamendekotasuna, homofobia, pobrezia, delinkuentzia eta langile klasearen eguneroko borroka bezalako gai sozialak jorratu zituen telesaiak, humorezko tonua mantendu zuen noski. Komedia eta errealitate sozialaren uztarketa horri esker Aidak publiko zabal eta anitz batekin konektatu zuen. 2005ko urtarriaren 11an estrenatu zen, ia 7 milioi ikusle bildu zituen lehen ataldean eta 130ko pantaila kuota lortu zuen. Hori bai, errekorra. 1605 gaurko egunean ere, Aida estrenatu baino 200 urte lehenago justo, novela ezagun bat argitaratu zen. Munduan zehar errekorrak hausten jarraitzen duen liburua, Don Quijote Mantxakua. Quijote, Sancho, Sancho, Quijote, Quijote, Sancho, Sancho el escudero, bonachón y gordinflón, pisa el mismo suelo que dirige su señor. Quijote es totalmente fantasía, caballero del honor. Don Quijote Mantxakoa Miguel de Cervantes Espainiar idazle ospetsuaren idazlan nagusia da. Aditu askoren arabera, historiako eleberririk onenetakoa da. Munduko hainbat hizkuntzatara itzulita dago, tartean euskarara, noski? Bai, egia da. Euskarazko itzulpenen artean lehenengoa Jose Palacio Sáenz de Viteri idazle arabarna izan zen, 19. mendean idatzia. Liburu euskaratzeari ekin zion, baina lan izugarri hori amaitu gabe hiltzen. Madrileko Palacio del Paseo del Cisne zuen eskribuak ez dira gure gana iritsi, baina, Espainiako Gerra Zibilan galdu egin zirelako. Eta azkena 2012an Kepa Barañanok Quixoteren itzulpen oso amaitu eta eneko inarrondo ez izenez sinatuta interneten sareratu zuen. Itzulpen hori onquixotemantxako.eus orrialdean irakur daiteke. Argia ikusten duten obrak badaude, lainopean lan egiten duten pertsonei esker da. Eta lainoan lan egiten duen pertsona hori gorila zinguratuta badago, Dian Fossey baino ezin da izan. In the shadow of Virunga's peaks, of the mountain gorilla, legend speaks. Diane walked with the heart so pure, to save the wild she would endure. Through misty forests she made her stand, with gentle giants in a fragile land. 1922an jaio zen Dian Fossey San Franciscon. Zoologo estatuatuarra izan zen Ruandan eta Kongoko Errepublika Demokratikoko Birunga mendietako mendiko gorilekin egindako lan zientifiko eta kontserbazioagatik ezaguna. Munduko primatologo nagusietako bat bezala ezaguna, Fosseyk Jane Goodall eta Birut Galdikasekin batera Trimates taldea sortu zuen, 3 primate ikertzaileen nabarmenen taldea. Fossey goriletan, Goodall txinpantzeetan eta Galdikas orangutanetan. 1983an Gorillas in the Mist, edo gorilak lainopean, argitaratu zuen Dian Fosseyk.
Zoritxarrez lain hori Kilunena, 1985ko abenduan bere hilketa estali zuena da. Fosi Ruandako Birunga mendietan bere etxolako logelan matxete batekin hilda aurkitu zuten. Bere egunkariko azken sarrerak honako hau zuen. Bizitzaren balioaz jabetzen zarenean, gutxiago kezkatzen zara iraganaz eztabaidatzeaz, eta gehiago zentratu etorkizunerako zaintzan. Musika ederra gaurkoa, Haydn Serenade entzuten ari gana. Eta bertsio honetan zuzendaria Toscanini handia da. 1957an hiltzen Arturo Toscanini italiar orkestra zuzendaria. Askorentzat 20. mendeko munduko badutarik onena. Alemaniako eta Italiako erregimen faxisten erabat kontrakoa Europa utzi zuen estatu batuetara eta gero Argentinara joateko. Toscanini ospetsua zen Beethoven eta Verdiren interpretazioengatik. Grabazio ugari egin zituen, baita irretirako zuzeneko emanaldi asko ere. Eta Italiako loturarekin jarraituz, 2 urte dira Gina Lollobrigida zendu zela, munduko emakumerik ederrena. La donna più bella del mondo. Mambo italiano, mambo, mambo italiano, go Joe, you mixed up Siciliano, you calabrese do the mambo like crazy, and mambo, don't want a tarantella, mambo, no more mozzarella, mambo italiano, try an enchilada with a fish of bacalao, and gumba, I love how you dance rumba. Gina Lollobrigida, italiar aktore eta argazki kazetaria izan zen. Aktore gisa Trapezio, Salomon eta Sabako erregina edo La donna più bella del mundo bezalako film gogoangarriak filmatu zituen. Hollywooden arrakasta handia izan zuen arren, Gina etzen inoiz Oscar sarietarako hautagai izan. Eta 70ko hamarkadaren hasieran bere film karrerak beherantz egin zuen. Garai hartan, prentxako argazkilari karrera arrakastatxoa izatera iritsi zen. Besteak beste, Paul Newman, Audrey Hepburn, Salvador Dali eta Alemania Federaleko futbol selekzioaren argazkiak atera zituen. Eta kazetaritza elkarrizketa esklusiboa izan zuen Fidel Castrorekin. 1973an Gina Lollobrigidaren lanbilduma bat argitaratu zen Italia mian. Non ho l'età per amarti, non ho l'età per uscire sola con te e non avrei... Oh, bestia ederra. Gigliola Cinquetti. Cosa fai! Abesti honekin Italiak Eurovision lehiaketa erabazi zuen 1974an. Tira ez duzu sinetxiko, ze mai gaur Eurovisionekin lotura bat dugu. Bueno, goirik baimena amatu baigu ze bestela. Bueno, dagoeneko badakizuen naizela bereziki Eurovision zelea, baina gaur merezi duela uste dut aurrera ire bota. Venga, hauxe da ipamena, Marta Roureren urtebete da gaur. Marta Roure, eta zein da Marta Roure. Marta Roure abeslari andorratarra da mai, eta bi arrazoi ditugu, bera gogoratzeko. Lehenengoa, 2004an Andorrak Eurovision abesti lehiaketara bidalizon lehenengo lehiakida izan zelako. Eta bigarrena lehiaketa Istanbulen egin zen, eta bertan Jugarem estimarnos kantua abestu zuen. Lehiaketaren historian katalanez abestu zen lehen abestia. Hori da, jugarem estimarnos, elkar maitatzera jolastuko dugu. Zeintzuk dira gaurko gonbidatuak jolasteko? Kataluniatik atera gabe, estrenatu berrien Infiltrat erreportajeri buruz gehiago jakingo dugu, ze badago zezan, Eta gaur paiazo mozorroa jantziko dugu, edo non infiltratzeko, baina ez edo zein mozorro. Jantziaren museoan erakutsitako paiazo jantzi eder batzuk baizik. Garikoitz Muñozekin itzengo dugu, Cara Blanca jantzi hori buruz gehiago jakiteko. Bueno, eta ziur nago Xabi Tolosak ez duela huts egingo bere sekzio apartarekin, eta Arkakutxo ere gurekin izango dela gure eguna alaitzeko. Hori da, zer lainotik ateratzeko ordua da, ezta?
has gaitezen, Begiratu bizitza On Quixoteren begiekin. Batzuetan aizerrotak erraldoiak baitira. Egunon Sancho Pantzazaleok, urtarriak 16 ditu eta osteguna da. Ongi etorri bigarren kafera. Eta bai, ondo entzun duzue, urtarriak 16 ditu, beraz gaur kroketaren mundu eguna da. Zuekin Eire Maia Manterola, egunon? Egunon. Eta zuekin Mai Gorostiaga Pozo, egunon? Egunon ekipo zego zuak kroketa. Eta ni Goiuri Ezeizarandian oso zuekin urrengo orduak emateko prest. Dena ongi dago, zu bazaude, bi begi bilore, beldurrik gabe. Dena ongi dago, zu bazaude. Goizeko eguzki izpiberotan, besarkana zazu. Goizeko eguzkizpi beroak aipatzen ditu Janus Lesterrek abesti honetan, eta ez dakigu non geratu diren, baina hemen Euskal Herrian behintzat ez giroa fresko, azkeneko egunetan bezala, baina gu goixo hemen zuekin bigarren kafean. Nora ez aipar, aurre ikuspenik gabeko biraiontan galdu nahial duzu. Ospakizun bikoitza dugu gaurkoa, batetik esan bezala kroketaren mundu eguna delako, eta bestetik 900 irratsaioa egiten ari garelako. Hola! 900. Bueno, 1000 borobiagoa izango da, eta sekulako ospakizun egingo dugu, baina 900. Badira. Tira, Eire, zer maite duzu? Kroketak maitatzeaz gaintze, badakit maitasun hori elkarbanatzen dugula. Jatia, ez. Bueno, atzo nintzen nire unibertsitateko lagunekin, Bilbon ikasten nintzanekua, eta pixukiekin eta hori. Eta bada harreman hori ez gala asko ikusten, baino gaudenian gauzak beti bezala daudela. Eta atzo pio betesin behaekin note hori, eta baskaltza jonginan Donostin, eta onginan, eta zema maiteten jende hori, eta ze politan elkartuta berriz dana lehen bezala izatea, eta penare bai, ze falta motatzezu gero. Etxea bidean niko alabezatzen joe. Ojala gehiago behaekin, o denbo gehiagoki elkartzeko. Baina, bueno, hoxen ere maite duta behaiek, eta atzoko baskaria, eta asko mai dutela, eta mendikan, bari. Ze polita.
Eta zuk, Mai, zer maite duzu? Kroketak noski, batez ere ondartzan kroketa itea zure buruarekin, arearekin lurrenai bustita zaudenean, baita. Baina gaur, ez daukat desarrollatuta kontzeptua, baina bota nahi dut, piztinazo, putzura. Venga, ba. Atzo izan nuen elkarrizketa superpolita lagun batekin, eta solasaldi bat honi buruz, ez? Eta da, maite dut, kontzeptu berri bat sortu behar degula, autoezagutza, autokontrola, autozaintza, eta akaso, zenbat liburu idatzi dira hori buruz, eta akaso egoismora, berekoiak bihurtzen gara, dena auto baldin bada. Eta gure hizkuntzan ez da existitzen, edo hizkuntzetan, ez dakit bestetan, kontzeptu bat, esateko, ez dakit. Eta izugarri guztak ez dugu poli sufijoa, porque poliedro, poligono, asko dira, baina ez da inbeste, da tribu bat, da talde bat, polinesia, poliglota, hizkuntza dakizki, baina ez denak. Eta orduan, poliezagutza, polizaintza, elkarzaintza taldearekin, tribuarekin, zure ingurukoekin. Eta uste dugu, kontzeptu hori sortu behar da, behingoz, bestela berekoiak bihurtzen gara, eta dualismo horren artean, gizarte kutsakorroni, eta zuzeu bakarrik. Eta uste dugu, kontzeptu polita dala, polizaintza, poliezagutza, polikontrola eta polidefentsa. Nik nola ez maite ditut kroketak, maite dut irratsaio hau, maite dut irratsaioaren 9. saiora osasuntsu iristea, eta beraz, gaur pozik egoteko eguna zen, baina albisteek batzuetan zaplaztekoa ematen dizute, eta ezin lasai egon badakizue atzo arratsaldean jakin genuela Israelek eta Hamasek meniarako akordio bat adostu zutela, bazetorrela, su etena. Albiste hori ere gazigozo hartu genuen, suetena iristen da Gaza guztiz suntsituta dagoenean, hildakoak zenbaezinak direnean, zauriak are zenbaezinagoak direnean, baina behintzat barruan sentitu genuen zerbait, postasun txiki bat, suetena entzuten dugunean, ona izan hori delako. Gaur goizean zen, Israeleko gobernua erabakitzekoa, Gazako suetenaren akordiari oniritzia eman edo ez. Hango 11etan geratuta zeuden, hau da guretzat goizeko 10etan, egin behar zuten bozketa, baina azken orduan Benjamin Netanyahu, Israelgo lehen ministro eta genozidak, jakinarazi du atzeratu, egingo dutela bozketa. Hori kontatu digute Reuters berri agentziako kazetariek. Netanyahuren esanetan, Hamasi egotzi dio, akordioaren xehetasunak aldatzen saiatzea krisi bat edo sortzeko, baina tira, atzeratu egin du bozkaketa, ez dakigu oso ondo zer esan nahi duen honek, egingo diogu jarraipena, baina albiste txarren artean beste bat txarra dena. Esan ez esan baina berriz egingo nuke. Itxaso horriko olatuetan, ibili naiz ibili ego haizetan, kasko bat buruan eta bionetan. Erori naiz erori burua ustetan, Ze gauza bat esango dizuet, azkeneko hilabetetan, azkeneko urtean ikusi dugu Israelgo propagandaren gogorakada bat, batzuetan oso agerikoa, besteetan subliminalagoa. Aztertu nahiko nuke Netflix, HBO eta Disneyen azken urtean estrenatu diren telesaietan, zenbatetan dauden pertsonai judutarrak, ze nik somatu dut behintzat igoera bat egon dela, eta hori badela, horrela, hori ere propaganda egiteko modu subliminal bat, baina propaganda ez dugu jaten, ez zaigu sartzen barruraino, ze gauza bat esango dizuet, atzo ikusi genituen argazkiak, palestinarrek akordioa nola ospatzen zuten, nola kalera ateratzen ziren bandera palestinarrak eskuan, eta palestinarrak ospatzen ari zirela Israelgo armadak eraso bat egin zuen, eta 52 dira hildakoak, beraz hori da Israel, ezaztu. Erantzunik gabeko arne bidaietan
bitartean eskutik. Gaur bihotzak ez dauka izurik askatu dute eta benetan ni neu naizela. gu geu garena. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Badirudi mundu guztiak dakiela nora doan, hainazkar korrika eta ni hemen gaur ere berriro geldi. Ezin segi abiaduraren aria, baina Eta esan bezala egingo diogu jarraipena Gazako egoerari, baina bestelako albisteak ere aipatu behar ditugu, bestelako gaiak aipatu behar ditugu eta zuen aldarteak ere alaitu nahi ditugu. Beraz, Xabi Tolosa prestatzen den bitartean guk kroketaren mundu egunaz hitz egingo dizuegu, ze esan bezala gaur da urtarriaren 16, gaur da munduan barrena plater erreferente bilakatu den jaki honen eguna da, zapore eta usagai ugari egon daitezke, baina inkesta batek dio gustokoenak Urdaiazpiko Iberekoarekin egindakak direnak, ze klasikoak garen, Esaten du inkesta batek, saltzen diren kroketen artean, 170 bat inguru Urdaiazpiko kroketak direla. Bai, aldetu lertu. Bueno, a ver, boletu zan eta hola, ni igual batzutan hobeto sartzen zaite. Baina Urdaiazpiko bexamel hori, Zein da zure gustokoena hori da Urdaiazpikoarena? Bai, ni uste bat, klasiko esan da, no? Ara Diego Sinai, bai, zaldainetan gero gelditzen den, arrastoiekin. Bai, nera mamak txistorranak itezitun. Eta, txistorranak bai. Bueno, niri asko gustatzen zait klasikotan klasikoan Urdaiazpikoarena, baina Aragi Eregoziarena ere asko gustatzen zait, eta Bakaiuarenak ere asko gustatzen zaizkit. Nei ez. Bai. Ez zaizkitenak gustatzen, eta batzuetan nire amak egiten ditu, eta hortxe izkutatu egiten ditu Urdaiazpikoen artean, arrautzarenak dira. Nei bai. Bai? Bai, igual gutxien esan desunla, oiaskoanak. Sosua dira, ez daka eola ezer, ez da? Zose bihordor. Kroketak gurera iritsi ziren, esaten da, 19 mendean, 19 mendean ziurrenik, Frantziatik. Frantziako sugaldaritza da. Galdera potena, borodiak edo obalatuak? Zezaia. Nere izabak karratuak egiten ditu, eta pila bat gustatzen zaizkit. Posible da? Bai. Karratuak egiten ditu, eta izugarri gustatzen zaizkit. Ostalaritzan erabiltzen dute kubikoak erresagoa dela kongelatzeko. Bai, eta gero egiteko. Bai, esaten ari nintzen bezala, Frantziatik etorri ziren Euskal Herrira, bazegoelako aristokrata bat izena zuena Luis de Bechamel. Bechamela bizena da. Bai, broma batu baino ez da. Bai, ez, Luis de Bechameli hemendik besarkadarik beroena, aspaldi hila, da gaixoa, baina besarkadarik ez duena Luis de Bechamelentzat, berari esker ezagutzen omen ditu kroketak, eta hori eskertzeko modukoa da, zalantzarik gabe. Baina uste dut goizeko 10 terdiak izan da, dagoeneko ongi etorria eman behar diogula gure urrengo gonbidatuari. Gaur ez da bere ohiko orduan etorri, gaur eskatu diogu ez balin badago prest, edo sentsazio hori balin badaukazu, ez da Xabi Tolosak ez duelako bere lana ondo egin. Xabik beti bere lana oso ondo egiten duelako. Gaur, zerbait arraro asomatzen baduzue, izango da ordu aldaketarengatik. Hala da ez da, Xabi Tolosa, egunon? Egunon bai, jetlag esan genezake, bizkat daukada dara. Egia da, justu ni sartu aurretikan, soinua ezabatu eginda, eta ez dizkizut zure esaldiak entzun, hau egia da. Baina, lasai,
ziur nago nire alde gauza hitz politiak besterik ez dituzula eman. Hala ere, ni zuek entzuten negoen zen nire sekzioa prestatuta neukan kroketei buruz, bueno, komentario neukan egiteko, eta nizan ez dut esango, hasi zeate datuak esaten onkixote dala eta aida dala eta ez dakiz, eta ni ez dut esango gaur dala nazioarteko kroketaren eguna. Eta gero ja ikusi esan dezuela, eta nire aportazio txikia onakoa da. Orain dela, uste, iazko udaran, hemen nire neskako, nire emazteak, naiz oitzen emaztea esatera. Nire bikoteak egin zituen salmorejo kroketak. Ideia botatzen dizuet, oso gauza freskoa dalako, udaran batez ere, orain igual urtarrien, ez dakit hain ondo sartzete diren, baina orain justu esan dezuela, karratuak eta borobilak eta egiteko, salmorejo egite balin badezue, sartzen dezue izotz kubitera batean, kongelatzen dezue, eta gerora, karratu hori bera ateratzen dezue, kongelatuta dagoen bitartean, errebozatzen dezu, eta listo, hortxe dauzkazu zure salmorejo kroketak. Oso, kuriosoa da, bi kapa egitea gomendatzen dizuet, noski normalan bezala hori errex irikitzen da, eta bain irikita, barrukoa kanpora segituan juten dalako, baino oso goza interesgarra iruditzen zait, eta hortxe botatzen dizuet ideia, ez dezazuela esan sekzioa parten ez dezuela zeuze ikasten. Honako gomendi hori bidaltzen dizuet, eta... Beti ikasten dugu, Xabi. Beti, noiz ez? Beti. Gaur ere, espero ez zeuze ikastea. Prestatu dizuetena, gainera, zuzenduta dago gure entzule maiteen gana, ze beste behin, kaso egin diot jasotako e-mailetako bati, eta horri buruz hitz egingo dugu. Hala ere, enfaena sartu horretikan, igual, ez dakit, sintonia jarriketneko dezuen, pixkat dantza egiteko, eta eguna ondo hasteko, interbiziz, ezta? Venga, jarriko ze uste dut hau dela, baina galdu egin dut, eta orduan, ikusten dut nik audio bat Xabi Tolosa izena duena, eta izan daiteke, edo sekzioaren introa, edo Xabi Tolosa pelotariari eskenitako abestia. Edo Mikel Laboa. Ez Mikel Laboa badakit ez dela. Edo hasierako sintonia, hasieran bat egin nuen, eta gero aldatu egin zan. Bueno, entzun dezagun adi, zer den hauze, ezin dugu jakin, jarri arte. A ber. Kafean, naiz irratian, iritsi da, ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz, eta astera doa, sekzio aparta. Tira, egunen batean ikasi beharko dugu zer esaten duen letra horrek, ez da? Japonierazkoa esaten duzu, bueno, biltza daukat. Imaginatzen zu hain dela gauza super, ez dakit, inutilia, racista, eta... Patriaren gorazarrearen... Igual, holako ze. Bera, apuntatuko eta ja sekzio bat hortik egingo dugu. Venga, hala, ez da, beste ideia bat. Venga, genera. Ideia, sintoniako abestia. Osondo. Begira, gaurkoa, badakizu bezala, edo gogorarazten dizuet ez dakizue noi, sekzio aparta abildua xabitolosa.com elbidera idatzizkero, nirekin harremanetan jartzeko aukera daukazue, komendioak edo hitz politiak niri iristarazteko, eta honakoan, orain dela aste bete edo horrela, idatzi ziten norbaitek eta esan ziten honakoa, irakurriko dizuet. Kaixo Xabo, ez dakit nahi eta jarri zuen ortografikoa da, irratikoa ez pelotaria, jejeje, vale, eskerrik asko, gora sekzioa aparta, ea eduki interesgarriak jartzen dituzun, besarkadak, eta gero sinatzen du Patxi, baino, Patxi, zure elbide elektronikoan zure izen ikusten da. Mikel, oso, ez dakit, igual esnatu berria ongo zinen, baina, bueno, hori. Bueno, nik, ala ere, azpimarretuko eta hemen, Patxi edo Mikelek esaten diguna, eta da, ea eduki interesgarriak jartzen dituzun. Ez dakit,
ze esan nahi dezun, orain arte ekarritakoa ez dela interesgarria, edo nahiago dezula pixkat divulgaziora bueltatzea, ze egin izan ditugu hemen divulgazio edo kultura edo, bueno, ze interesgarri buruz, azken finean, lehen esan bezala, sekzio partetik beti zehoze ikasita atera barko zenukete. Beraz, ekarri dut, ez bakarrikan divulgazio histori bat, orain kontatuko detena, baizik eta aukera bat nun zuek gehiago ikasi dezakezuen. Hau da pixkat, badakizu esaldia pertsona batei arrai bat emate balin badiozu, arrai hori jango du, eta listo, baina arrantzatzen erakusten balin badiozu, betirako, ez da inoiz berriz goxe izango, ez da? Eta orduan nik hemen dakart, orain komentatuko dizuet, aukera bat nun beti informazio, kultura, divulgazioa zure eskura nola eduki dezakezun modu errex batean, eta batez ere al azar. Eta hori da Wikipediari esker. Zesta interesautzen ezuen, dagoela aukera orrialde bat random key edo ausazko orrialde bat ateratzeko, eta beti hori aukera txukuna izaten da gauzak deskubritzeko. Bai? Hain justu, Xabi, gaur ikusi dut txio bat, neska batek esaten zuela, sentitzen duela berak galtzen ari garela oso ohitura on bat, eta ohitura hori zen Wikipedian sartu, eta orduak ematea artikulo salto egiten, eta batean konturatu guain dela 2 ordu hasi zarela, eta ari zarela ez dakit Txinako Errepublikaren inguruan irakurtzen, baina berez zure hasiera izan dela ez dakit zoparen errezeta. Korketan nondik datorren, adibidez. Hori da, eta salto eginez, eta orduan eskak esaten zuen, daukaz sentsazioa ohitura hau galtzen ari garela, orain TikToken bere alakotasunaren eraginak, eta horrela, eta orduan nahi dut mesedez idatzi bakoitzak gehien gustoko duzuen Wikipedia horri arraroa. Eta orduan hor zerrenda bat... Badago jendia, TikToken eta hola bideoa daude, hitz random bat jartzeuela, eta zenbat denbo tarratzeuen, behaik nahi duen hitz konkretura iristeko Wikipedian. Imaginau, hasteia telefono mobilakin, eta iritsi berdia, ez dakit, edo zer gauza. Bai, eske jolas badago, webgune badago. Eta orduan erreferentziekin horreaino. Eta, bastante guaia diabidoik. Vale, pues sekzioa hortaz zijoan, hortaz hitzein den izuen. Bueno, komentario batzuk egitez, baina bai, hori komentatu den izuen, joku hori oiko, joku politia dela, nun lehiaketak eta egiten diren, batez ere ingelesezko Wikipedia komunitatearekin, ze han askoz artikulo gehiago daude, normala bezala, euskerazkoan oraintxe dauzkagu 411.327 artikulu momentu honetan. Osea, 1,000,000 erdia, ez dago gaizki, baina, bueno, pixkanaka hori loditzen joan gaitezke. Adibidez, kuriositate bezala, Bigarren Kafeak ez dauka Wikipedia horri aldea, eta badakizuen bezala, sekzio apartak bai badauka. Eta lehenengo bai. Lehenengo kafea bai dauka. Hori da. Hori da. Eta Bigarren Kafeak ez. Bigarren Kafeak ez. Hori oso gaizkiru itzen zait. 1000. Irratsaioaren ospakizun festa giro horretan, nik uste dut tokia izan lezakela, Bigarren Kafearen Wikipedia horria sortzeak. Bai. Gustoko dut. Esan lezu, zenbat garrena? 1000, Laizter, gaur 900 da. Claro, Laizter, handikan 100 egun gehatzen dira, gaur egin daiteke ja, hori. Horratika. 900 ondo dago, eta zorionak, eta baino... Vale, egia da, vale, ba. Bueno, entzule batek egin dezala, mesedez, Bigarren Kafeko Wikipedia horria? Mesedez? Hor daukazuen nere pelota. Honekin, zer ikusiarekin, Eiriak ondo esan du bezala, badago jendea jolasten dena. Enago hain ados, galtzen ari gehala ohitura hori, ze nik uste jendeak oraindik, igual alfa generazioak egia da asko
askotan seinalatzen degula esanez, beraiek bere alakotasunarekin eta edukiak eta TikTokeko dantzak eta horrekin bere atentzio span edo atentzio kapazidade hori galtzen ari dilera, baina nik badauket ni itxaropentsu nago, ze ikusi ditut nire ikasleak onerako jokoak egiten Wikipedian, nik berai zer esan gabe, eta baita jolasten, ez dakit ezagutzen dizuen, baina GeoGuessr badago joku bat. Egingo dugu, ronda bat. Ez que guain patu inberda. Ai ba. Guri txiringoa etxigue, guri batxiergoan da beste biltze ginean, kendun ziguela dominioa institutuan, demosan hor gauden, eta debekatu intziguen hor sartzea. Baina guain sartzea eta dakazu partida bakarra egunean. Bueno, bat egin dezakegu? Venga, ba. Bueno, nahi izan ezkero, baina entzulek ez dute ikusiko. Ez kontatu egingo diogu. Claro, kontatu, horrora. Dago, TikToker bat... Bueno, Xabi, azaldu zer dan GeoGuessr entzule gantzat. Hori da. Bea, GeoGuessr da joku bat nun aurkezten zaizun Google Mapsen mundu osoan zehar hartutako irudi bat. Eta zuk asmatu behar duzu non dagoen. Eta puntu gehiago edo gutxego irabazten dituzu, mapan kokatze bali baduzu txintxeta, leku hortan bertan edo gertu, eta burruti jartze bali baduzu, puntu gutxiago irabazten dituzu. Zure helburua da asmatzea non atera den argazki hori, edo Google Mapseko zelekutan zauden. Eta interesa daukena da, betire esan bezala divulgazio aldetiken, edo bentsat ikaste aldetiken, forzatzen zaitulako pixkat begiratzea indizio desberdinetan. Nun ikusten dituzun seinaleak eta ea kapazazera ze hizkuntzatan dauden asmatzeko, edo matrikulak, edo kotxe modelo desberdinak, zuhaitzak nolakoak diren, edifizioak nolakoak diren, eta iruditzen zait gauza bastante txukuna irikitzen gaitulako mundura, eta konstiente jartzen gaituelako gure inguruan dagoena ez dala mundu guztia. Munduan lurralde desberdinak daude, lurralde baino gehiago esan nuke estenatoki desberdinak edo paraje desberdinak daude, eta bakoitzak bere karakteristika edo pekuliaritateak dauzka. Eta oso joku txukuna iruditzen zait, hori pixkat lantzeko. Konturatzeko mundua ze handia den, eta leku guztietan gure kaleek daukaten itxura ez dela mantentzen. Orain dela gutxi ikusten duen TikTok bat, nun konparatzen zituen Peruko herrialde batzuk eta Pakistaneko batzuk. Eta batzuetan, ez zinean kapaza asmatzeko zein den, zergatikan, gu ez gaudarako ituta horrelako lekuetan begirada jartzera. Oso bidaiatuak balin bagea, igual bai, baino gaude oituta, pentsatzea mundua dela guk gure kalean daukaguna. Eta ez da horrela. Eta natura asko dago, baso asko daude, karretera asko daude inun inguruan ez dagoenak, eta horrek ere sensazioa ematen du esan ez, ze txikiak eran, ze soinu eta ze zarata egiten dugun, baina en el fondo gera pertsona txiki batzuk mundu izugarri handi batean. Eta, munduri zaintzeko, joku politia iruditzen zait, esan bezala divulgazio aldetikan. Eta jendea oso frikiare bai, ikustuela matrikula, ikustuela ez dakiz ze zuaitz mota dago, dana oso ikatzita bai, igual Tailandian karterako marra kolore badak, ja baki Tailandia dela, eta bideoiek buruak esplota beti zuelako ikustian. Oso frikia da. Venga, egingo dugu bat? Egingo dugu bat. Bale, txoine. Asmatzen dudan, ze gaina denborarekin doa, lehenengo ronda, nahi gabe eman diot play, eta orduan, Xabi denari zenean, denbora amaitu eginda. Baina, usten dut, hemen, nonbait, edukiko dudala, aukera, emateko. Hori round 1 zan ez da, hartu. Hori da. Bai. Bueno, zuek segi hemen txe. Start, next round. Hori da. Bale, zuek hitz egin, 2 minuto gauzkago. Bale, leku bat bidetzen ari da. Bale, hiri batean gaude. Bai. Esan zuek, ozak. Mapan zegoen txintxeta beltz bat, hor da? Bai, hori zan. Guk asmatu behar dugu non dagoen. Zuk asmatu behar dugu, irudi hau ikusita. Hori banekien. Errepidea ikusita, ikusten dugu errepidea. A ber, norko kartel horrei edola?
Ba, eta taxia nolakoa da? Taxia da, beltza Tukuman. beheko partean eta horia. Seinale bat dago, Tukuman, Peron eta Moreno. Tukuman, nun dago Tukuman? Nik Latinoamerika esatekotan dagoen eta nik uste baietz, Ego Amerika izan leikela, hau. Biamonte jartzen du baita ere? Ez dut trampa egingo, Non dago. Claro, ez da saietu behar Googleen bilatzen. Tukuman, nun dago Tukuman? Nun dago Biamonte? Argentinan dago, Tukuman. Argentinako izango da. Vale. Baina Argentina oso handia da. Nun gaude zehazki. Hori da, eta da Tukumanea juteko, ez da Tukuman, ez da? Edo ez dakit Buenos Aires, edo Rosario, horrelako hiri handi bat izan behar da, ez? Vale, Bukebus jartzen du leku batean, Kolonia, ez dakit zer. Bukebus. Bueno, badakigu Argentina dela, Tukuman inguruan behar duela, ze indikatzen digu Tukuman eruntz joateko, eskuinetara joan behar dugula. Bai. Peron eta Moreno. Akaso da Tukuman kalea. Ja, izan daiteke Tukuman. Igual bai. Eta Puerto Madero, Biamonte, Corrientes, Peron, bai. Nik jarriko duke, nik Buenos Aires erdian jarriko duke. Bai, holako matizan. Aire onak. Aire onak. Ea. Bai, a ber, ematen nahi dago Juri, komunikako dugu hemen zuzenian. Asmatzen dugun. Claro, punto exactua asmatzea oso zaila da. Claro, baino, behintzat ez dugu jartzen, ez dakit Txinan ez dago, noski. Gero ez dakit, komentario politikoa, eskerreko kartelan jartzen du Peron, eskubikoa da jartzen du Peron. Ez denbora eman, klik emateko, baina hortan ari nintzen. 0 puntu berriz ere, baina momentuz 0 puntu goaz. Ez, matu dugu. Ez diot klik eman, baina ari nintzelako zume egiten, eta irratsaioan hitz egiten, teknikoki denak kontuletzen zaila delako, baina asmatu dugu Buenos Aires. Konturatu zara, Peron eskerrean zegoen, eta eskubine bai zegoen Peron. Bai. Peron ulertzeko pixka bat. Claro, dago pixka beleta. Lekutanetan dago. Igual hemen eskubitain da Peron hor da hori bai. Bueno, egia da, Arkakusok txatean idatzi duela nik uste dut Asia dela. Bueno, berarentzako ere 0 puntu. 0. Iruine. Ugarren erronda egiteko, eta da irugarrena eta azkena. Venga, ba. Azkena, dugu beste bat, bale, eta gero kontatuko izkizuet gauza gehiago. Bestela ez digu da, no? Sekzioa aurreratzeko. A ber, bota, irugarrena. Ea orengon asmatzen dezuen. Eta ikustei kontatu behar dugu gorrak izango balire bezala. Entzulentzako barkatu. Vale. Kale batetan gaude, kale estua hori da. Eguzkitsua, giroa behintzat. Bai, kolore horizkoa dia paretak. Kanaria huarte esatik du. Bai, olako oso zeda, ez da? Bai, horko txuak gaude. Piskat buelta eman. Tropikala emate. Hori bat ikusten dugu. Seinalea izan leike. Espainiarra da seinale hori ez da? Zebrabideko seinale urdin hori nitikoa. Emakume bat ikusten dugu, galtza motzak, kamiseta beltza eta motxila oso jantzkera europarra. Eta fondon ikusten da, toldo berde hori oso espainiarra da ere baita. Eta Barakaldoko famili bat balkoian. Kanario. Niri iruditu zait gehiago... Bai, hau Espainia da, Valentzia dorrela, Eta portua dauka, ikusten da. Portualdi bat. Izan daiteke... Kartelen bat edo, a ber? A ber, gerturatu portura, a ber, ze portu itxura daukan, edo... Berrota 10 segundu dazkau. Venga, erabaki. Hemen, ze jartze du poste hortan? Hor eskubitan dago poste txiki bat. Ezin dut, ze erabaki lekua. Ez dakit mediterraunua alda izan ere, bai, zozaia da. Ezkerreko goikori Elisa bat da. Azkar, bota, edo zer. Jarri Valentzia eta fuera. 30 segundu dauzkezu. Edo, ez? Alicante. Nik Tenerife diot. Ai! Portugal! Ai, ama, klaro, esketzeate konturatu eguzkia nuntzegoen eta eguzkiaren posizioarekin, klaro, beste kostaldea zen. Bai, altzun izan, bai. Bueno, saiatu gara, ez dakit, kaso ez egitaratik diarkakusok idatzi aldo ba. Ez idatzi. Ez dakit. Kontenedoreak.
Bueno, basaiatu gara, hausik GeoGesar esan bezala ordaindu gabe 3 dituzu egunean, beraz, entzuleren bati interesatzen bazaio, Hori da. oso interesgarria da, Xabik esan duen arrazoi guztiengatik. Bai, eguneroko erronka txiki bat bezala. Ba, eta lehen nire komentatu duen jokuarekin, kuriosidadea da, ze daukadan nola beteko lotura Wikipediak egiten dituzte wiki lasterketak nun ateratzen zaizun ausazko horri bat, eta zuk iritsi berdezu beste horri batetara. Esan bezala, batez ere ingelesezko Wikipediarekin jolasten dira, eta batzutan inkluso sartzen dituzte filtro batzuk, adibidez, estatu batuen horria ez erabiltzea. Ze esaten da, erabilinetarikoa dela, ze oso erreix iristen zera horri horretara, eta dagoeneko zuk balin badauzkazu zure trukoak esan ez, bale, behin estatu batutako horri aldean dagoela, daukat saltatzea, iaia edozein herrialdetara, edo ia edozein pertsonaje famatura, eta handik salto eginez iritsi daiteke leku batera. Hau da pixkat, 6 gradu, separaziozko 6 graduen teoriarekin pixkat lotura daukana, ez da ezagutzen dezuen, baina esaten da, mundu osoan zehar, gehiengoak bentsat, 6 pasu asko jota, 6 pasu behar ditugula, edozein bi pertsona elkar lotzeko. Hau da, nik adibidez mai hartze balin badet, eta pentsatze balin badet, bastakit, Txinako edozein pertsona, ba, maiek ezagutuko du norbait, ez dakit nun, bueno, mai asko bidaiatu igual dalako, igual egontzan imaginatu, Italian, antzerki ez dakit ze feriatan ezagutu zuen ez dakit zein. Eta pertsona horrek ezagutzen du aldi berean, Japoniako ez dakit zen, eta Japoniako horrek Txina, bere lehengusua Txinan bizi da, eta Txinekoak ezagutzen du tipo hau. Ba, horrela, asko jota, 6 saltotan, lotu omen daitezke edozein pertsona. De hecho, egin zan, esperimentu bat, 60ko hamarkadan ustez izan zala, nun eman zitzaizkien postal batzuk, ez da izan bat pertsona randomei, eta eskatu zitzaien. Begira, hemen daukazue izen bat, ez ezagun, pertsona ez ezagun batena, eta badakizue bere helbidea eta bere lanbidea. Bidali jozu postal hau, zuk pentsatuko zenukena, probabilitate gehiago daukana ezagutzeko pertsona hau. Eta jendeak bidaltzen ziren horri, eta horrek bidaltzen ziren aldi berean ez dakit zeini, eta horrela deskubritu zen, ba hori, bai, bastante fundamentu zientifiko zeugala honek. Facebookekin ere bere garaian egin zuten horrelako, Facebook oraindikan jendeak erabiltzen zuenean, dagoeneko jendeak ez du erabiltzen. Hori da. Ba, egin zan horrelako proba bat, eta datuen arabera, baiezkoa mantzan hori egia dala. Beste esperimentu bat egin zen ere baita, The Oracle of Bacon, ditza zaionarekin, eta esaten da, Kevin Bacon aktorea, beste edozein aktorerekin lotura egin daitekela, eta web horri alde bat dago, esatzen bali mazete, oracleofbacon.org, eta hor deskubritu ezakezu edozein aktoreren bacon zenbakia. The number of bacon da zenbat saltotara dagoen Kevin Baconetik, eta horretarako erabiltzen du Internet Movie databaseko informazioa. Baina aktore euskaldunekin ere funtzionatzen du? Bai, zezuk sartzen dezu, eta begira, ni orain sartutan dago barruan, eta daukazu esatea. Esan aktore euskaldun bat, edo zein? Aitziber Garmendia. Bera, Aitziber Garmendia, eta esan beste edozein aktore. Edo Kevin Bacon, Kevin Bacon. Bera, vale. Orduan, bidatzen duzu zenbat saltotara dauden. Bera, Kevin Bacon, pelikula baten egontzan dela, She's Having a Baby, Isabel García Lorcarekin. Eta Isabel García Lorca egontzan Ignatius of Loyola pelikulan Aitor Beltranekin. Eta Aitor Beltran Mugaldekoak pelikulan egontzen Aitziber Garmendiarekin. Beraz, 3 salto. 3 salto. Oso gutxi da 3 salto, no? Oso gutxi da. Gehiago nahi dituzue? Bai. Vale, esan beste bi aktore. A ver, txengoa... John Plazaola eta Andrew Garfield. Igual esan berrun. Ba, ez que maite minuta gaude. John Plazaola eta Andrew Garfield. Osea, de patia. Horren ikusiko ditugu, zenbat saltoa den. 3, baita. Ez que asko 3 egiten dira. Andrew Garfield Silenceen egontzen Diego Calderonekin. Diego Calderon The Last Circusen egontzen Enrique Villanekin, eta Enrique Villen John Plazaolarekin The Little Switzerland,
pelikulan egon zen. Ez dakit euskerazo. Bai, la pequeña Suiza zan. Pues, la pequeña Suiza. Hortxe daukagu. Eta interesgarria. Guaintxe deituko diot eta esango dion plazaola kontu bat. Hombre, ezagutu dezaket Andrew Garfield, zuri eskerreraz, hasi. Hemen adibidez, esan beste aktore internazional, famatu bat. Jarri digute txatean, Oiana Maritorena eta Anne Hathaway. Vale, Oiana Maritorena eta... Anne Hathaway. Anne Hathaway. Ai, Oiana Maritorena ez zait. Ez gaizkidatzi deten. Bueno. Ez, Oiana Maritorena, Oiana ondo idotzi, ez? Baikoni, galdetuk egin baikoni. Ez, bea, jarriko naiz, ni neu jarriko naiz. Antagoa eta nire artean zenbat dagoen. Nik Oianarekin bat daukat, sekzio partean egon geralako, begira, nik 3 dauzkat. Ni egon nitzalako Berserker pelikulan Ingrid Garcia Johnsonekin, Ingrid Garcia Johnson egon zanen We Won't Kill Each Other With Guns, Joe Manjonekin, eta Joe Manjon egon zan The Hustle and Hathawayrekin. 3, salto, beraz, Oianak asko jota 4 dauzka. Osea, zu, Anne Hathawayen laguna zea, kuadriakoa. Bai. Baina Anne Hathaway ez dakit. Agian ba. Igual bai, Agian Anne Hathaway dago bere etxean, New Yorkeko bere penthouse garestean begiratzen Xabi Tolosarekin zenbateko... Nola iritsi naiteke ni Xabi Tolosarekin hitz egitera. Eninduke harrituko, egia esan. Eninduke batera harrituko. Normala. Oracle of Bacon. Oracle of Bacon, hori da. Eta nik uste, jago egon barko dierla, hola, ez dakit... Bueno, ba hori. Eta ze kontatzen nik joan ni. Xandete Oracle of Bacon... bai, eta wiki lasterketei buruz, eta horrelakoa. Ba, kontua da, saiatu nintzela egiten wiki lasterketa horietako batean, ea zenbat saltotara, ea altzen denbora gutxienean, iristen nintzen sekzio apartaren Wikipedia horrira. Eta sartu nintzen, ausazko Wikipedian eman, ausazko horria, eta hortikan saiatu nintzen, ea sekzio apartara iristen nintzen. Eta konturatu nintzen, ordula orden, eta gero, gutxi gora bera, claro, sekzio apartak Wikipedia dauka, baina ez dago inungo horririk sekzio apartara seinalatzen duena. Beraz, ezinezkoa da iristea, eta hori da pixkat pena, egia esan. Honi ditzen zaizkio horri umezurtzak, ze suposatzen da ez dagoela inungo horririk zu seinalatzen zaituena, edo ez dago hiperbinkulurik zugana seinalatzen duena. Eta inkluso kategoria bat deitzen zaio ere baita umezurtz taldeei, eta dira talde txikiak edo horri talde batzuk, baina horri horietatik kanpo ez dago beste inungo horririk haietara seinalatzen duena. Orduan, pues, bueno, kuriosoa da. Aldi berean, daude beste horri batzuk, deitzen zaiela, bueno, euskera ez dakit nola izango zen, irten biderik gabeko kale edo dead end delakoak, nun ez daukate inungo hiperbinkulurik. Beraz, bertara sartze baldin bazea, galdu duzu, ezin duzu berriz salto egin beste edozein horri aldetara. Hau dena esaten dizu ez, berez, estadistikoki eta oso gauza interesgarria da, datuak eta nola dauden sakabanatuta eta nola dauden egituratuta Wikipedia barruan. Ingelesezko Wikipediarekin, esan bezala, euskerazkoan baino artikulu gehiago daudela, eginda daude nolabaiteko investigazioak eta probak, eta deskubritu da normalean media horri batetik beste batetara iristeko direla pertsonen kasuan bezala 5 pasei salto. Eta irutzet, bastante interesgarria, azken filan horriak pixkat pertsonak bezala izango balira bezala, hor daude milioika horri, eta nola daukezun salto egitalde batetik bestera. Eta, bueno, proba egin egin zuen hemen, GeoGesearekin egin degun bezala, ez dakit denbora zemuz gabiltzan, agian itxaron egin beharko dugu, azken ordua ezagutzeko, goizeko 11 gainean ditugu, orduan agian azkeneko ordua ezagutu, eta gero jarraitu dezakegu zure Wikipedia proba honekin. Bat probatuko dugu, bentsat.
Ados, esan bezala, hementxe ari gara gu interneteko jolasekin hiperkonektibitatea izan ziteken sekzio honen izenburua, ze ikusi dugu, nola Kevin Baconetik joaten garen Aitziber Garmendiara, eta nola konektatuta dagoen Wikipedia osoa baino goizeko 11 dira, eta azken ordua ezagutu behar dugu, beraz, Saloa badiola egunon. Egunon Goiuri eta egunon entzule zueri ere. Aurten ere Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzaleak molde bateratuan antolatuko du aberri eguna. Apirilaren 20an izango da Donibane Karazin elkarrekin herria burujabetza lema izango duen ekitaldira bertaratzeko gonbita zabaldu du. Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzaleak gogo eta partekatua burutu zuen 2022ko abenduaren eta 2024ko apirilaren artean bagira prozesuaren bidez. 2025ko urtarrilaren 15ean plazaraturiko agiri baten bidez, Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzaleak jakitera eman duenez, geroztik proiektu horretan inplikatu ziren eragileak eta sektore ezberdinetako herritarrak elkargune baten bila ari izan dira bide horren garapena lantzen jarraitzeko. Gisa berean azken 2 urteetan landutako izpirituari jarraituta 2025ean ere aberri eguna molde bateratuan antolatzeko asmoa baieztatu du. Aldarrikapena, mobilizazioa, festa eta belaunaldi ezberdinetako eskaintza izango duen egun osoko egitaragua prestatzen ari direla iragarri du. Aipaturiko agirian gaineratu dutenez, egungo krisi testu inguruan Euskal Herriak ambizioa erakustea eta bere buru jabetzaren bidean pauso berriak egitea inoiz baino beharrezkoagoa da. Horregaitik, Basen Nafarroako hiriburuan ospakizun jendetsua egiteko eta jende guztiari 2025ko aberri egunaren data apuntatzera animatu dute. Bestalde kontatu behar dugu ere Aitor Esteban EAJaren buru izateko prest agertu dela, orea izango litzakeela ziurtatuz. Andoni Ortuzar egungo presidenteak astearen bukaerarekin emango omen du bere erabakiaren berri. EAJak diputatuen kongresuan duen bozeramaileak Aitor Estebanek berak ostegun honetan adierazi du esandakoa, bere alderdiaren barruan eskatutako guztia onartu duela beti eta ildo horretan jeltzaleen presidentea izatea orea izango litzatekela. Hala ere, erabakiak militantziak hartzen dituela gogorarazi du. Estebanek Andoni Ortuzar EAJako egungo buruzagia ordezkatzeko aukerari buruz ari da hitz egiten, baldinen da Ortuzarrek datozen egunetan bere kargua uztea erabakitzen badu. Eta azken momentuko zenbait konturen berri ere eman behar dugu, gizon bat hil zen asteazken gauean musikan ibilgailu batek harrapatuta, gidaria atxilotua izan da dagoeneko 9:30 gertatu zen ez beharra, oinezkoa Zugazti eta auzoko tren geltokiaren inguruan zegoen eta autoak harrapatu ostean gidariak ihes egin zuen biktima lagundu gabe. Osasun larrialdiak gizonaren heriotza egiaztatu baino ezin izan zuten egin istripua gertatu zen tokira iritsi zirenean. Europa Press agentziaren arabera, gidaria Ondarroako ertzainetxean aurkeztu zen harrapaketa eta pare bat ordura gertatutakoa aitortuz, eta Sorosteko betebeharra ez betetzeagatik atxilotu dute aipatutako gidaria. Hauesek Goiuri goiz honetan kontatzeko izan ditugunak. Eskerrik asko Zaloa kontatutako arengatik, guk adi jarraituko du gero goizeko 12etan, baina orain esan bezala jolasten jarraitu nahi dugu, eta hori egingo dugu Xabi Tolosarekin. Horez daukat gogoan zein jolas dugun egiteko oraindik, baina Xabi, zure egin behar dugu? Da azkeneko proba egitea, da Wikipedian edo euskarazko Wikipedian, emango dugu Ausazko horriaren aukerari, bai? Aukerari. Esaten ez, azken finean, bere sekzioa honi buruzan. Da, mesedez, eduki interesgarri buruz zehoze esan dut, bueno, nik zuri zehoze interesgarria kontatzeko ordez, aurkituzuk zeuk, sartzen zera Wikipedian, ematen diozu Ausazko horriari, eta deskubrituko duzu, seguraski, lehen etzenekien zehozer. Nik adibidez, ematen diot Ausazko horria Wikipedian, eta aterazait behi da, Bishop udalerria Effingham konderrian, Illinoisen. Bazenekien existitzen zela Bishop udalerria, ez balin bazenekin, orain badakizu. Eta horrela, daukazu zer gauza deskubritzea. Ausazko horria, aukera politia da, batez ere, hori, aspertuta balin bazaude, lehen esan bezala,
esan dezuen nolabaiteko zulo beltz hori, edala, sartzen zea zeberen bila eta gero zoaz ez dakit nora, eta esteka honi klik egiten duzu, eta estekari, eta jarritzen duzu, eta azken finean, bi ordu egontzera gauza oso interesgarri buruz irakurtzen. Bihar etzera gogoratuko gauza hoien erdiaz edo batez ere ez, baina bentsat tartetxo horretan sentitzen zea izeala zure inteligentzia edo zure sabiduria hori pixkat zabaltzen. Bona, izu agian bai horreituko duzula, bida, 1000. Saioaren ospakizun horretan, galdetuko dizut, Xabi? Ea Bishop non zegoen. Gogoan duzun, 100 egun falta dira. Ea 100 egun barru gogoan duzun. Gogoratzen naizen. Bueno, kontua da hori, ausazko horriak, beste bat eman diot, eta bai da, hemen adiz hitz egiten du Mesonoemakeilus pambarensisei buruz, eta jazta, arrain bate buruz. Egia da, artikulu asko horrelakoak direla. Eguneroko ez da bai da. Aizu, Mesonoemakeilus pambarensis zan, edo Mesonoemakeilus nemalikae? Mesonoemanalgo. Bueno, nire jokua zan, ea daukagun egitea, nahi balin badezu, goiuri zuzeuk igual lehen egin dezun bezala geogesarekin, sartu zezke euskarazko Wikipedia horri aldean, eta bueno, eire, mai, ze web horri aldetara iritsi beharko gera? Zein izango da gure helburua? Pentsazuz ez pixkatola... Eluiarrea. Eluiar. Venga. Vale, eluiar... Vale, eta nik jarri bardet pantailan, euskarazko Wikipedia. Hori, euskarazko Wikipedian sartzen zera, eta ematen dituzu, goran ezkerretan aukerituko duzu, ausazko horria aukera. Orduan, denon artean, lortu behar dugu aldan salto gutxienekin iristea eluiarren gana. Bueno, eluiarua erretxe izangoa, no? Bueno, oain ikusiko dugu, zenbateko erreistasun daukan, ikusiko dugu, ere. A ver. Txikat gora tornez igual. Bale, txen hemen daukat Wikipedia, ongietorri Wikipediara, hemen zu aste honetan nabarmen, Bai, itxon, barkatu, baino lehen esan dizuet Wikipedian zeudela 251.327 artikulu. Eta zuk orain, zenbat atertzen ezkizu goran? 251.327. Hala, dauzkagu 8 artikulu gehiago. Nik uste, jendeak korrika jundala, bigarren kafearen ez da egitea, igual bai, igual dago, ez? Ez dakit. Nik uste bai, entzuleren batek esan duela, nola? Soilik 257, ez, gehiago behar ditugu, eta hasi dela horriak sortzen. Eta beste batzuk esan dute, bigarren kafearen ez dago guaindik, eta hori 7 daude, bigarren kafearenak. Denak dira bigarren kafeari buruz. Xabi, non dago ausazko horriaren hori? Goran ezkerretan, 3 puntuetan? Ausazko horria. Vale. Ausazko horria. Vale, orduan... Bigarren kafeak ez dauka oraindik artikulua. Zer egin behar dugu, Xabi? Eman, ausazko horria, eta aterako zaigu horri bat, eta ikasiko dugu zehozeri buruz. Ez dakigu zer zeneteken. Vale, agertzen da, NGC 6 bat. Hau da, galaxia bat, Pavo konstelazioan dagoena. Vale. Beira, zehoz ikasi dugu, ze igual, zuek etzenekien konstelazio bat dagoela, Pavo konstelazio izena zuena. Hortxe ja, dagoeneko badako informazioa. Orain, lortu behar duguna da, hemendikan, Eluiarren gana iristea. A ber, galaxiar eman da ziur... Erresa, Pavo, bacon, eta baconek badauka telefonoa. Eirek esan du, zala super erresa. Nik uste galaxia ematen badiogu. Bai. Galaxiatik... Sartu zentu galaxian. Ea zer dagoen. Venga, galaxia. Turko bat izaten da, onelakoetan, fetxa edo urtei ematea. Lehen azaldu da, noiz deskubritu zen. Eta urtea emate balin badiozu, segurazki urte horretan azalduko dira. Urte honetan, gertatu zen, hau. Eta horri esker, errex salto egin daiteke. Bueno, orduan, hemen esnebidea ikusten dut, Nebulosa, Andromeda Galaxia, Sombrero Galaxia, Mesierra, igual daukazu deskubritza, eluiarren gana eristeko, igual, ez dakit, zientifikoren bat, edo egon daiteke, ez? Balio du oinetara joatea, eta iturri balio du, baina pixkat kutre, ez? Zer, agian iturrietan norbaitek eluiarra erabili du. Ba, igual. Nik orak bueno,
Baina, esan. ez, baina berako esteketara joaten lehen bazara, aurkituko duzu Wikipediatik dagoen informazio iturria. Eta zuk lortu barrezuna da, Elluiaren Wikipedia horri aldera iristea. Ez barkatu, baina bidan nik hemen topatu dut artikulu honen edukiaren zati bat lur iztegi enziklopedikotik hartuta dagoela, eta egile jabeak Eusko Jaurlaritza dela, eta Eusko Jaurlaritzaren Wikipedia horrira bidaltzen nau. Oso ona, bale, ja bi salto goaz. Eusko Jaurlaritzaren web horri aldera iritsi gera, bale, eta hemen, ez dakit igual Elluiarra aipatzen da, igual ez dakit. Zer dago, hitz egiten dugu historiari buruz, Eusko Jaurlaritzari buruzko historia, Francisco Franco irakurri porrai, konstituzioa, erbestea, Bilbo, Espainiako bigarren gerra zibila, transizioa, lehendakaritza. A ber, nola iritsi zetezke? Beste badaude hemen, a ber, claro, gobernua... Claro, Elluiarren nola iritsi zetezke? Claro, zenek seinalatzen du Elluiarreko horria? Nun aipatu leike Elluiarreko horria? Nik, truko bat esango dizut. Ni sartuko naiz, paraleloan sartuko naiz Elluiarren web horri aldera. Bueno, Wikipediara, barkatu. Elluiar, zer nezu, fundazioa? Elluiar fundazioa? Bai. Adibidez? Bai, Elluiar zientzia... Bueno, bai. Elluiar fundazioa. Elluiar fundazioa. Eta nik begiratuko dut hemen, tresnen artean dago onantzko esteka duten horriak. Opa! Truko bezala esango dizuet, nundik iritsi gaitezken ara. Iritsi zaitezke, euskerazko Wikipediaren ETB baten aipatzea omen da, igual ETB batea iristea bali badakozu, pues hor dagozu aukera. Enziklopedia hitza, Hipokrates, urtea baita ere, ez? Euskal Herria, urtea, bai da, iriste bali bazea adibidez, 1000 bederatzen eta berrogeita mazazpi, 1000 bederatzen eta irurogeita-sei, irurogeita-mar, irurogeita-malau, azaroaren 18 eguna bezala, Usurbil, aipatzen da, 1940 ikusten Andoni Sarriegi, Aitziber Agirre, Matxin, Unibertsoa. Beida, dago, omen dago. Jode! Hor geneukan, Unibertsoan sortu izan mazinen, Imanol Azkue, Argia Sariak, Miren Azkarate, Hizkuntz borroka Euskal Herrian, Miren Azkarate bai. Bai. Miren Azkaratera. Bai, Miren Azkaratera, iriste bazina, Elluiarrera salto egiterik edukiko zen. Kontrol F eman eta izena jarri, ja direkto horra jongo zezu askarru bilatzeko bestela. Baina Miren Azkarate etzaita agertzen. Baina kontzeptuak jartzen jutu da, ikusiko dugu zein aldan agertu dozein, urtia edo horrela igual. Claro. Miren Azkarate ez dago, baina ze urte adibidez? Ze esan duzu? 76, 70, 74, haietako baten bat aipatuko balitz. Ez dakit, aipatuko den. Ez da aipatzen. 74 ez. Eskerrak eirek esan duen oso erresa, Bueno, euskeratik bai, ez? Euskeratik agian. Euskeratik ez dakit. A ver. Euskera... Azido desoxirribonukleikoa, igual? Hori ez. Ai, ama, entzuleren bat hariko da esaten. Jo, asko zerrixago lortzen bat zarete Jaurlaritzatik. Bueno, aipatu dezatela. A ber, pentsatzen ari naiz. Bai. Hemen, ogasuna, osasuna, hemen ez dago hezkuntza ingurumen, a ber. Ze, Elluiar fundazioak zer egiten dugu, egiten dugu zientzia, eta zientziarekin lotura, esango genuke nik. Ez que, jode, zedukan, unibertso hitzarekin iritsiko zinen. Aristoteles eta komentatu dugu, eta horretik igual Hipokratesera salto egiteko aukeratzen dukan. Incluso Euskal Herria hitza. Euskal Herriaren Wikipedia azaldu da, hor badago Euskal Herria, zu zauden lekuan. Baina ez dago hipervinkulorik Euskal Herria horrira. Ziur. A ber, Eusko Jaurlaritzaren zean, egon behar du baten. Ez, Eusko Jaurlaritzak Euskal Autonomia Erkidegoa aipatzen du ez Euskal Herria. Aizu, Urkuiun sartuko naiz. Bale. Gustoko balin badezu. Aurrera. Gustu pavo eta baconen bidea, eraxagoa zen. Bai. Aizu, eta hemen bururatuko zego zerbait. Urkuiun gaude. Zema salto darabazkigu? 3, ezta?
Hiru salto. Galaxia, Eusko Jaurlaritza eta Urkullu. Vale. Galaxian Eusko Jaurlaritza aipatu zen. Bai. Bai. Venga, eta orain, igual urtea daukazu hemen aprobetxatzera, edo ez dakit. Eusko Jaurlaritza... Euskal Autonomia... Miren Azkarate, hortxe daukazu. Sartu, Miren Azkarate, eta hemen daramazkigu 4 salto, ezta? Eta orain, 5. saltoa izango litzateke, Miren Azkarate, Eluia! Ona. Bost, eusei. Zemate egin ditu? A ber, hasi gara, Pavo galaxiako konstelazio batekin. Egin dugu salto galaxiara, galaxiatik Eusko Legebiltzarrera, hortik Urkullu, Miren Azkarate, Eluia. Pixkat eskaxe, Bueno, praktika falta. Lehenengo aldia zen, bai. Claro. Beida, lortu dugu. Beida, arkakusari zitzaigun ideiak ematen. Junbertzue, EITB eta hortik ETB bat, eta bai, ETB ona izango zen. Bai, bueno, oso txukuna, eta iruditu zet genera bastante ideia ona, Eluiar erabiltzea bukaera bezala. Helburu bezala. Hortxe, nire sekzioa parta, azkenean, esperoet, zehoze ikasiko zen dutela, eta ez bali baduzu ikasi bentsat entretenimenturako edo jolaserako ideiak ekarri dizkizuet, bai GeoGuessrrekin eta baita Wikipediako lasterketa horiekin. Oso ondo, eskerrik asko, Xabi Tolosa. Gaur benetan on egin dizu ordu aldaketak. Okerra izan da, nire ustez, Bueno, igual, horretziko dugu. Eskerrik asko, Xabi, guk aurrera jarraitu behar dugu, ze Arkakuso txatean zegoen, baina Arkakusok pantailan egon nahi du, beraz, agur Xabi, eta bagoaz Arkakusarekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Kantu berdinak nere playlistetan gehiago irakurri beharko nuke baina zeliburu dago apalean autoirak luzei eta beti kantu berdinak nere playlistetan. Esan bezala hementxe dugu prest gurekin hitz egiteko Iruñe Arkakuso maitea, eta gaur, guk abesti alai bat jarri dugu, baina uste dut bera triste dagoela eta lehenengo albisteak tristura hori helarazi nahi digula. Ez da, Arkakuso, egunon? Mikrofonoa mutututa balin badaukazu, ezin zaitu guantzun. Kaixo, egunon. Egunon, zer modu zaude? Pues nago ongi baina triste. Bai, eta kontatu gure entzulei, mesedez, zergatik zauden triste? Iruñerria, badago triste, ze duela 2 egun goizaldean, Iruñeko planetarioak su hartu zuen, konkretuki su hartu zuen proiekzioak egiten den areto horrek, Eta oso tristea da, ze niretzat pertsonalki txikitatik ere joan izan naiz, eraman izan haute, baina niretzat luxu bat da, planetario bat izatea, eta baduela ibilbide oso handia bai Iruñan eta baita eremu zientifikoari dagokionez. Ireki dizkigu ateak zerura begiratzeari, nola begiratu eta zer begiratu, nondik begiratu hori ere, eta iruditzen zait justo gainera azken 10 urteetan gauza pilo bat egiten ari zirela, edo egiten ari zirela baino gehiago komunikatzen ari ziren, zen ikuste dut bere ibilbide osoan zehar gauza interesgarri asko egin eta jorratu dituztela, baina egia da, agian azken 10 urte hauetan bai, ezagutzera eman izan dutela, eta eskolekin edo ikasgunez espazio ezberdinekin ere lankidetza eta proiektu ezberdinak egin dituzte, eta bide eman diote eta atea ireki diotere nolabait zientziari alor horretan Iruñetik eta Iruña osotik, eta orduan ikustea irudiak nik uste dut bat baino gehiagok ere
sentituko duela, ez? Tristezia hori, ze gainera kupula hori erretzen ikustea, gainera omen zen, Iberiar penintsulako zaharrenetarikoa, eta gero atzo ikusi nituen ere aretoaren irudiak eta ziren nahiko devastadoreak. Barre egiten dut nire defentsa mekanismoa delako, baina bai, jo, eta gero atzo pixkat gehiago irakurtzen, eske 400 graduko temperatura hartu zuen kupulak, eta kontua da... Osa, zergatik anaz izan zu hori edo... Ba, ikertzen ari dira. Agian akaso ezakite, kortozirkuitoren bat, baina kontua da kupula zeola aluminio zeginda, eta aluminio horrek hartu zuen temperatura handia. Orduan ze pasatu zen, suhiltzaileak ezin izan zutela hasieratik sartu alde batetik temperatura altuaren gatik, eta lehenengo martutelako delako temperatura hori jeitsi, eta gero kupula zen ez ere sua zeukana, arriskua zegolako erortzeko. Orduan, hori, triste nago. Partekatzen dut zure triste. Ez nekien ezer, azken egunetan lanpetua ibili naizelako, baina izugarrizko pena sartzen zen. Niagondakoa nahi ziru bat aldizola aktuatzen barrun, bai zapalduen antzerkiarekin, ipuinen gala antolatu genuen super polita, eskubidei buruz eta egondako naiz erakusketak ikusten, txinpartak elkarteak antolatuta, eta nire semearekin gogoratzen naiz bera oso txikia zenean Leonardo da Vinciren kupula horretan ikusten, eta etxera iristean, Xabi Tolosa proposatu diguna, baina gure enziklopediekin, gure hiztegi enziklopediokoekin, bilatzen Da Vinci eta horrelako inventuk, erdi aroa eta abarrez. Beraz, uste dut templu bat dela, eta bai, penagarri. Eskolarekin txangoa egin genuen guk, txikitan oso txikia ginenean, hor autobus hartu eta ara joan ginen, eta gogoan dut, txikitatik sekulako grazia egin zidala gaztelaniazko hitzjokoak. Pamplonetario. Pamplonetario iruditzen zait, ezagitzen gibururatu zitzaion, baina planetarioa eta iruinen dago eta gaztelaniaz pamplonetario, zoragarria, eta enaiz gogoratzen, zertaz hitz egin ziguten, zer ikusi genuen, han bazkaldu genuen ala ez, baina gogoan dut, pamplonetario hitzarekin flipatu egin nuela. Seguro zela la mítica ateratzen zen la explosión, gero la tierra madre, eta horra, marrazki bat, eta gero ere ateratzen zen T-Rex bat egiten. Ez hori zen el básico. Hori izango zen. Eta zenbatek hartu ditugun lokuluskak hor. Joan izan garenean ere txikitan bereziki. Baina hori, nago pixkat triste. Baina, tristezia guarintzeko, ere espero dut, bai Iruñeko udalak eta baita Nafarroako gobernuak konponketa eta eraberritzea egitea. Nik uste dut badugula aukera orain ikusita nor dagoen gobernuan, nik ikusten dizkiot aukera gehiago beste gobernuekin baino. Pero ikusiko dugu, egia da justo zutea izan eta ordu gutxitara bertaratu zela Rebeka Esnaola dela kultura kontseilaria, así que espero dezagun interesantiko gunea denean, bintzat herritarrontzat, instituzioentzako ere izatea. Eta nik uste dut baietze nik do barruan dago, nik do da olako kultura talde moduko bat, daudela Baluarte, Nafarroarena, Gaiarre, ez dakit egongo den Nafarroako museoa, horrelako instituzioak, así que ikusiko dugu. Simbolo bezala, bai, oso potentea da planetarioen zutea, ezakita de aldaketa klimatikoa, planeta nola dagoen, iruditzen zait, irudi superpotente ikustea planetario bat zutan, ez? Eta gainera nola, ez? Bazirudila tximinia, fabrika baten tximinia. Baina, hau da tristea. Bai. Eta egingo dugu puntoi aparte. Bale. Pentsatzen nuen, gauza triste gehiago zitze egin behar genuela baita, astelena Blue Monday delako. Bai. Eske... Egingo dugu, gauza tristea, gauza alaia, gauza triste? Ez, Blue Monday. Venga, ados.
Ja, hola gaudela. Claro, ja, eske tristura giroan gaudela. Bai. Bueno, ni naiz oso kontraste zalea horrelakoa naiz, intentsa naiz, Geminis naiz, pues es lo que hay. Baina, bueno, askotan aipatzen da ez Blue Monday dela urteko astelenik edo egunik tristeena, baina, bueno, nik uste dut Blue Monday kolore baten izena duela, Black Friday ere badago kolore baten izena, eta nik uste dut ere, pues, pixkat hildo beretik doazela, ez? Kapitalismoak sortutako egunak direla, eta helburua duena da nolabait produkzio horretan izan gehiago saltzen, gehiago eroste kontsumismo horretan barneratzeko, edo baita pues, nolabait, nik uste dut funtsean hori dagoela. Orduan zer esaten nuen, venga, topatuko ditut gomendioak arinago egiteko, pues, gure entzulei horretan sinisten badut, edo horrela sentitzen baldin badira, edo zein astelenetan. Astelenak guztiak. Danak dira Blue Monday. Kapitalismoa da, pero... Ez dira astelena, kapitalismoa. Hori da. Eta esan nuen, ikusi nuen aldizkari baten gomendioak eta esan nuen, bueno, alde txarrari aurpegi ona, ez? Jarri behar diogu. Orduan, nik horrela proposatzen ditut, aldizkari honetan oso modan, oso top-topean dagoen aldizkari batetan, eta, de hecho, Anne Hathaway-len aipatu dugula, badu pelikula bat. Ba, ados. Bai. Hori esan da, intuitu dezakegu ze aldizkaritakoa den. Bai. Baina ez dugu esan. Ez, baina hemen jarriko ditut. Bueno, jarri aipatuko ditut. Ez que dira oso graziosa. Vale, arkakuso, baina kontatu guri, ze bestela zuaritzara hemen parrez, ez esan gabe, eta gu, ikilik, ez dakigula zertaz ari zaren. Bueno, pues, aldizkari honek ematen dituen gomendiak hauek dira. Blue Mondayari aurre egiteko. A ber, esken nago azken aldian ni que fuéramos asko ikusten orduan ari naiz ikasten nola zebatu eduki bat gero tampoco dela oso insustanciala, pero bueno, bagoa. Erkakuso, eske martxa honetan eskatu beharko diogu, ez dakit zein ingenieri bati edo, WhatsAppeko audioak 1x5 edo por 2 jartzeko hori, zuri jartzeko. Ze, venga, bota, zer esaten du aldizkari dituzozko horrek. Mendioa jartzen du horrela, tituluan. Saltatu, osea, salto egin eta salto egin. Hau da. Zer, niri berdina gertatu zitzen atzo. Baina horrekin, zer egin nahi diote referentzia? Pues alde batetikan, ariketa aerobikoak, eno fisikoa, aerobikoa egiteari, eta bestetikan, zure buruari ere galdetzea, ze pentsamendu dituzun momentu horretan, buelta emateko, baina, bueno, nik hori aurre ikusten ditut aldizkari honen irakurleak egiten, bai, ariketa aerobikoa egiten zein buruari erreparatzen saltoka dauden bitartean. Soka saltoan, ezakigu. Non egongo diren saltoan, salto batean, kama elastika batean, ezakigu. Aizu, nik esango dizuet, 2025an oraindik ez dudala kontzienteki salto egin. Salto egin badut, edo nahi gabe, edo eskailera tangora, edo bera, edo dana dalakoa, baina jarri eta venga, salto, ez dudala egin 2025an, Así que, ojo! Eta lauian ez dakit, Azkeneko ez dakiz noiz egin nuen, así que mindfulness ariketa hona izan daiteke hau, Oie, agian azkenean, ojo! Ba, igual, probaten berko, Vale, guazen urrengo gomendioarekin. Horrekin, askez badizu, da zure etxeak egin berri diren gaieta usain hori izateak. Bertarako gaietak egin behar dituzu. Bai. Ere badaude bela batzuk... Ja, kandelak usaiarekin saltzen dituzte. Horrek izan angustia, Mateu. Hor, usaituta ezin jatia, kriston gaxira bagon horrek maita Blue Monday izan. Grazia egiten dit, gomendioa ez da
egin gaietak, edo reposteria arratsalde bat antolatu, edo ez. Gomendioa da, zure etxeak usaindu dezala, gaieta egin berrien zehara. Bai, hola, bakarrik anitea. Ez dakiz egin tristeago, astelena edo gomendio. Antza denez, Nueva Yorkeko instituto batek egindako ikerketa baten arabera, hau guztia aldizkari honek jasotakoaren arabera, gozo usain horrek umoretsu jartzen omen gaitu. Baita gero, ezin jatiak, nean guztia. Aste arterako. Vale, aste arterako. Bota beste gomendioa, ze eire agobiatu egin da gomendio honekin. Honekin, joder. Gomendioaren titulua jartzen du. Etxea positez bete. Buah, ze? Postitak? Postit, papertxo itxasgarri horiek? Eta ez hori bakarrik. Posit bakoitzean jartzea Mr. Wonderful esaldiak. Zozerrek emata. Ze postitasuna. Osea, zu esnatu eta ikustea zure etxea postitez beteta, eta postit bakoitzan egiozu irribarre bizitzari. Nire bezako egun txarrena. Salto egin, usaindu gaietak. Dena zerbaitengatik gertatzen da. Gaietak usaitu. Tristura sentitzen dut hau idatzi duen kazetariaren pentsatzen. Hau da, berari esango zion norbaitek, aizu idatzi behar duzu Blue Mondayerako gomendien zerrenda bat, ez da dila izan oso tipikoa, pixka bat desberdina izan behar du. Eta hor, bera, etxean pentsatuz, estali etxeko pareta guztiak paper itxasgarriekin. Akaso hori indu, idatziunak. Agian, bai. Igual postez eskampanean, bueno, hori nori jarrikoet. Nik uste dut zerbait esan nahi digula aurrengo gomendioarekin idazleak, Zer esaten du. Eta normala, ze aurreko gomendioak ikusita jartzen du. Kontuz, hartzen dituzun, erabaki garrantzitsuekin. Obviamente, bale bazaude saltoka, ezin duzula, jan! Eta puntatzen duzun antxietate hori! Entonces, burura idazle horrek saltoka gaieta jaten eta posita pegatzen dena batera, Altuera handiko positak izango liratu. Joder. Benetan. Mama zita. Gehiago badaude Iruñe. Bai, eta nik aurre ikusten dut, aurreko gomendioak direla, badakizu badagola el club de las 5 AM, osea, goizeko 5 jeikitzen diren hoiekoak. Ze aurrengo gomendioa da, gozari gozoa, osea, gozo eta goxoa suposatzen dut egitea. Ordan, aurreko guztia, gozaria baino, Claro. Salto egin, gaieta usai postitak, eta gero ja gozaldu. Gaieta gozaltzia pentsatzen, ez dela erran guztia. Bueno, osea, gazetari honen gomendioak dira Blue Monday-a igandean astea. Osea, hoxe egin behar duzu. Edo, Blue Monday-a egitea eguzkia dagoen egun batean. Zer jartzen du, ja, beste gomendioetako batean. Nik uste gomendio horietan, Xabi Tolosa dion bezala, zerbait enkriptau dagoela. Lehenengo gomendio da salto egin. Horrengo pausa salto egin. Salto egin behar da gomendioari. Eguzkia ipatu duzu ergakuso zer da, eguzkirik ez dugu gaur hemen inguruan behintzat, beraz, zein da gomendio hori? Jartzen du, pasio bat eman eguzkitan. Aha, perfecto. Osea, Blue Monday-a baldin bada, egunik tristena baldin bada, egongo da lainotuta, egongo da odeitzu, egongo da gris. Goizeko 5 igual, Bai, esnatzean behintzat, gaieta usaila da honean, segurazki ez dago argizpik. Arkaguso, etzaizkigu gustatu gomendio. Hemen, agian, arrazoi eman behar diot, Mairi, ze salto egitearena, ze azkenekoa da ematea gaure buruari sueten bat, osea, tregua bat. Baina zerena. Sekona bat, ez da? Ya está. Egonean. Aha, vale. Osea, hori da nahin da gero,
Esertzen Egon. baten eta lasaio. Gauza gehiago, pero... Ez dira beharrezkoak, Arkakuso, ez dira beharrezkoak, ze ikusi dugu, gomendio zerrenda hau, ez dela oso ona, beraz, nik ez dut tristurarekin jarraitu nahi, eta pentsatu dut bukatzeko jakin nahi dudala followerraren kontu hau zer den pixka bat alaitzeko. Ojo, imaginatu, gaudela Blue Mondayen, eta esaten duzu, ui, eguzki pixka bat atera da, joango gara, paseo bat ematera. Imaginatu, gaudela Lugoko Agarabaia de Abaixo, herrian. Eta, bapatean, bazaudete hortikan ibiltzen, zure bikotea da zu, eta topatzen duzue ardi bat, eta ez duzu ikusten beste hartalderik hortikan, eta bueno, jazta, ez? Ardi bat, jazta. Jarraitzen duzue, eta etxera iristen zaretenean, bapatean konturatzen zarete, atzean, ardia duzuela. Ai! Tope nahiko nun. Asko nahiko nun hori gertatzea. Orduan, zer egin zuten, poliziari deitu eta belarriko identifikazioari esker, lortu zuten, bere granja edo topatzea, baina bai, kuriosa izan zen. Telefono deioi oso ona, zuk deitzen duzu da, barkatu, Mr. Polizia, eta, bai, eske, akosatzaile bat daukat, akosatzailea, bale, adina, ustakit, 2 urte. Altura, ustakit, 53 zentimetro. Claro, izugarrea. Arizko jertxearekin. Borregillo. Jertua daka. Bale, baina kontua da, ugertatu dela, Arkakusa. Bai, eta gainera poliziak ateratzula prentxaoar bat. Esan ez? Ez, euren interbentzio eta esku hartze ezberdinen artean, egon zela hori. Eraman behar izan zutela ardi bat bere granjara. Ai, ba... Harrituta hauzen gaituzu, hitzik gabe, eta hitzik gabe eta ez da batere ona irratsaio batean, ze hemen hitza da garrantzitsuena, beraz Arkakuso agurtu egin behar zaitugu, hausnartuko dugu kontoen inguruan, 12etan irratsaioa bukatzen denean uste dut salto kolektibo bat egingo dugula askatzeko barruan dugun guztia, eta gaietena ez baino, gero ziurrenik ea kroketaren bat jaten dugun, gaur kroketaren mundu dugun. Ospatu inberda. Dai, ospatu inberda. Beraz, Arkakuso, besarka bat, hemendik, eta animo zure tristurarekin. Agur! Agur! Nola izango zen dena, zu hemen bazina, ez zauden momentoetan, aspaldiko hitzetan. Esan gabe dauden guztiak urrun ta inoiz bino gertuo ta eguna nabil korrika jungoten edo berrize atzetik hemen ozu gehatu ezkero eguna nabil korrika jungoten edo berrize atzetik Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Printzesa eder, printzipe guapo, Mari Errauskin edota zapo, naranja erdirik etzazu bila, zeu osoa zarelako. Zeure begi ez bizi eta ez, besteen begientzako, egin dorretxetik salto, aske bazara ez duzulako.
askatzailerik beharko. Kaperarekin edo kaperarik gabe. Soinekoarekin edo galtza bombatxoekin. Kolore gorriz, kolore horiz, urdinez edo hainbat kolorez. Borobiltxoekin edo triangeloekin. Sudur gorriarekin edo sudur gorririk gabe. Iordearekin, iorderik gabe. Brilli-brilliarekin, brilli-brillirik gabe. Ziur naiz, bi pertsonari eskatu ezkero, pailazo bat marrazteko, bakoitzak bere erara marraztuko lukela. Eta ikasgela batean galdetu ezkero, ez genukela pailazo itxura bera topatuko marrazkietan. Bakoitzak egingo lukela berea. Bizitzak dauzka hainbat zutabe, goza tristurak ta dudak daude, den aldatzen da ta soilik gara, geure buruaren jabe. Ate bat itxi eta beste bat, zabaltzen da parez pare, lotu kaskatu xuabe, edo nor gabe bizi gintezke, eta edo nor gabe. Pailazoen jantziak oso anitzak baitira, adibidez, izan daitezke zakua motakoak, pieza bakarrekoak, batak, 7 edo 9 piezarekin egindako berokia, eta 2 pieza dituena berokia esan bezala. Jantzi horiek guztiak ikus daitezke orain erakusketa batean. Begiratuz besten gana, bilazazu zeugan barna, zeuzara zeure zorionean, eragin gehien daukana. Eta horiek guztien inguruan hitz egiteko gurera gonbidatu dugu Garikoitz Muñoz Donostiarra, Tutik Clowns taldeko aurpegi zuriduna, berak inork baino hobeto ezagutzen duelako brilli-brilliaren mundu hau egunon, Garikoitz. Egunon guztioi. Lehenengo galderak ez du zirkoarekin zerikusirik, pailazoekin zerikusirik, museoekin zerikusirik, hauek dira bigarren kafeko 2 galdera ofizialak. Nik biak egingo dizkizut, zuk bat aukeratuko duzu eta hori erantzungo duzu. Ados? Vale, ados, bota. Lehenengo galdera da, eta ez beldurtu, baina oso erantzun interesgarriak topatu ditugu dagoeneko. Lehenengo galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken zure hileta elizkizuna, elizkizuna ez, zure hileta festa izatea, zure funerala nolakoa imaginatzen duzun edo nolakoa gustatuko litzaizuken izatea, ze batzuk aipatu digute, hondartzan abesbatzarekin, beste batzuk jatetxe batean, beste batzuk ere esan digute, ez, jende guztiak negar egin dezala, etzaizkit gustatzen orain modan jarri diren festa giroko funeralak. Beste batek esan digu gure zirkoa alokatu nahi duela eta bertan egin, beraz, hoi lehenengo galdera, nola gustatuko litzaizuken zuri, edo nola imaginatzen duzun zure hileta. Eta bigarren galdera da, zure bizitzako pelikula edo dokumentala egingo balute, eta ezin da izan pelikula jaiotzatik eriotzera, izan behar du soilik zure bizitzako pasarte batean oinarritutakoa. Hau da, pelikulak erakutsiko du soilik pasarte hori. Eta galdera da, ea zein pasarte izango litzaken. 18 urterekin Frantziara joan nintzeneko udarakoa, edo 25 urterekin nire senarra ezagutu nuenekoa, edo horrelakoak, pasarte bat aukeratu, eta horren inguruan pelikula egin. Beraz, hortxe 2 galderak, edo hileta, edo pelikula, orain, zuk aukeratu eta erantzun. Begira, 2 erantzunak buruan ditut, eta 2 erantzunak zirkoarekin konektatuta daude. Naiztatzuk hasieran esan ez daukatera inungo konexiorik. Eta nabezu 2 erantzuko dizkizut, berdin zait. Hiletaren kasuan, hileta edo hilda liteken ekitaldi hortan, pentsatu izan da, gustatuko litzateke, zirkoko martxa bat entzutea. Wow. Zirkoan ikuskizuna irikitzen denean izaten diren lako zirko martxaiek, holako bat entzutea. Eta inkluso esango nuke bururatu zitzera ze martxa izan ditekeen. Osea, hori idatzita utzi barko bazpada. Eta bigarren galderari erantzunaz, uste bakarra erantzun beharra zegoela, baina ni ja, 2 erantzuten ditut. Esango nizuke pasarte izango litzatekela
Tutti Clowns, nire lankideak diran Jose Amalbido, Jose Lontxo eta Ramon Irizar Montxokin pasa dituten momentuak zirkoan lanean. Zoragarriak izan dialako. Eta ni beste dokumentala dengo nuke publikok pasaitugu momentuak, Gari Montxo eta Jose Lontxo. historikoak Euskal Herriko paiasen historian. Bai, historikoak esaten duzunean, aurten 30 urte beteko ditugu elkarrekin martxan, osake, historia zatitxo bat bada, bai. Badira, Gari, eguerdion, eta, nik pixka bat kokatzeko entzulei, eta ez, hemen, egon dira akrobatak, magoak, ipuinkontalari, paiasoak noski, baina uste dut oso gutxitan itzen deula, 3 pertsonaje mota horiek, ez, Karablankak, Augusto eta kontra Augusto, ez, irudikatzen dutela zirkoko pertsonaje, Gari, Montxo eta Jose Lontxo kasun, edo Txirrimirri eta Txiribiton, ez, ikusteko nolakoa den. Uste dut, jantzien erakusketa hau Karablankan fokalizatuta dago, eta batez ere Karablankan jantzi buruz egindakoa dela. Beraz, ozen pixka kontatzen, berezitasunak dituzte, bai Karablanka, Augusto eta kontra Augusto. Bai, guk, esan duzun bezala, guk lantzen ditugun pertsonaiak dira aurpegi zuriduna edo Karablanka, lehenengo Augustoa eta bigarren Augusto edo kontra Augustoa. Zer da hori? Porque hola esan da, edonork esango luke mia, zertaz ari dira. 3 pertsonai desberdin, zirkoaren munduan jaio zirenak. Eta erakusketan ere mentzio txiki bat egiten da handauden panel batzutan, eta, naiz eta paiasoaren historia jarraitzea nahiko, edo kontatzea nahiko zaila den, ze ez da bat ere lineala, eta oso ugaria da, eta leheno Goiurik esan duen bezala ez dago paiaso bat bestearen berdina, bakoitza mundu bada, bere jazkera mundu bada, eta bere izaera mundu bada. Baina hori esan da ere, egia da badagola hildo nagusi bat, eta bere garaian, lehenengo zirko modernoan, 1780 aurrera, sortu ziren lehenengo pertsonagi komikoak ia akrobatak ziren. Bai, zaldiz gainen ikuskizun guztia zaldian oinarrituta zegon, zaldi gaineko akrobaziak, zaldien trebetasunak eta erakusten zituztenak, eta lehenengo pertsonai komiko hauek ziren, zaldian ibili ezin zutenak. Berez oso trebeak ziren, baina egiten zuten ibili ezin balute bezala. Gero bere hasi ziren beste paiaso tipoak sartzen, batzuk animalien trebetzaia ziren, beste batzuk musikoak, askok akrobatak, eta 19. mende bukaeran sortzen dira lehenengo bikoteak. Eta bikotentan sortzen da nolabait, lehenengo aztepenak dira, aurpegi zuriduna, hau da, elegantea, azkarra dana, beti arrazoia daukana, eta Augustoa, kontrako egiten diona. Eta bien arteko liskarra hortan sortzen da umorea. Eta gero ja, 20. hamarkada, 1920 inguruan, hamarkada hortan, Frantzian Fratellini anaiak sortu zuten 3 hori. Ja, 3. pertsonajea, esan dugun, bigarren Augusto edo kontra Augusto hori sartuaz, eta orduan ja, sortzen diran konfliktoak, umorea sortzen duten konfliktoiek, aberastu egiten dira, ze 3 pertsonaia izan da jokuan gauzak, beste nivel batera ematen dituzu, eta, trebeagoak izan dezke, ez? Eta hortikan sortzen dira 3 pertsonai horiek. Resumen, masterclass. Trinkoa, eta minutu gutxitan emandakoa. Justo guindala bihaztea, aipatu genuen efemeridea, Philip Astleirekin, zirko modernoaren sortzailea, edo, ez dakit esaten dutela aita dela, bere numero. Anfiteatro bat sortu zula, Astley Amphitheater, eta hor sortu zen gutxi gora bera gure formatua, ez. Oso interesgarria da, Goiurik aipatu duen leheno, ez, batana, 2 piezakok, 9 piezakok, eta baita, esango nukela, Karablanka barruan mota ezberdinak daude, ez, europiarra edo klasikoa, badaude beste bat estirado deitzen dela, edo beste makillaje ezberdina dauka, eta Karablanka groteskua, ez dakiz zure jantzietan badaudela, edo ikusten dira horrelako Karablanka mota ezberdinak. Ez, egia esan, erakusketan, esan behar dizuet, erakusketa txikia da, oso bitxia eta oso ikusgarria, baina txikia da, eta, bai, ez dakit, eta, 6 jantzi daude, ez dakit entzuten ziten, noin bai? Bai.
Bai, barkatu, sei jantzi daude eta seiak dira 50 bukaeran, 1950 bukaerakoak, 60 eta aurrekoak. Eta denak daude eginda zirkoko karablanka tipikoarentzat, bai? Tipikoa zein da, lehen esan dudana, oso azkarra dirudina, oso elegantea, nolabait paiazoen numero guztian batuta edo pixkat ordena daramana, eta beste biak edo beste gustuak edo kontra egingo diona, ez? Orduan, erakusten dian jantziak dira denak karablankan edo arpegi zuridun estilo berdinekoentzat. Oain hori bai, traje bakoitzak bere historia dauka. Ikusten ari gara hemen irudi batzuk, eta nik galdera bat egin behar dizut, ze ikusten ari naiz, jantzi hauek sekulako detaila daukatela, eta horrela lentejuela mordoa dituztela, eta hau izaten da oso zaila kontserbaziorako. Hau da, nik izan ditudanean, agian, inauterietako piezaren bat, printzesa soinekoren bat, horrela, brillantito edo zerbaitek duena, urren urterako ez dit balio, ze segituan izorratu egiten zaizkit, hauek, sekulako lana edukiko dute baita hori ez, zerbait eroritzen balin bada, berriro josi behar da, eta detaile mordoa dituzte jantzi hauek. Bai, alde batetikan onartu beharra daukat jantzi hauek nireak dira eta ez ditutela gorde izan beharko nuken bezala. Jantzi zentroko buruzagiekin hitz egiten egon ginean montaian zehar, eta beraiek pauta batzuk ematen zizkiaten, ez dienak batera errezak jarraitzea etxe batean mantentzeko, baina hala ere ondo mantendu dira, esan nahi dut, segurazki, eta ez zergatik, baina gaur egun erabiltzen dian brilli materialak ez dira izango, ziur nago, 50. hamarkadan erabiltzen zian brilli materialakin. Hau da, garai hartakoak segurazki kalidade hobeagoak izango dira. Barkatu zatea, koiuri hori gertatzen zaigu denoi. Hori alde batzetikan. Bestaretikan, jantzi hauek erabiliak izan dira. Azteko nik erabili ditut guztiak, dauden guztiak, momentu batean edo bestean. Baina ni baino lehenagoko artistak ere erabili izan dute. Horrek suposatzen du desgaste handia daukatela. Alde artetikan izarria, eta traje hauek ezin dira garbitu labadoran, noski. Bestaretikan errozeak. Ordan bai, egon beharra dago, erabiltzen dituzunean behintzat, egon beharra dago maiz, ustura hauek edo lentejuela galtze hauek konpontzen. Eta orain askoze zailagoa da jantzi hauekin, esandakoa erabiltzen zituzten material horiek ez diralako berdinak. Horren koloreak ez dira berdinak, tamainak ez dira berdinak, ez dezu aurkitzen reposto bezala erabiltzeko materialari gaur egun, ez? Ordan zaila da bai, nahiko zaila. Nik kontatu nahi dizuet, asteburu honetan etxean izan dugu aurrelako monografiko zure esposizioarekin, nire bikotea, Belarrañaga, Paiasa, eta berak erakutsi zidan albistea, eta horregatik zurekin jarri ginen harremanetan, eta egon zala bai bideo diez Mertxe Otsoa Paiaso katalanarekin. Mertxe etorri zan uztaian, Karablanka ikastaro bat ematera Araban, Emunai espazioan, eta bikotarekin egon zirela, eta hori, eta berak argazkik ikustean, eta esposizioaren, zure jantzien ikustea zantzun, hori oso bitxia zela, oso zaila lortzeko, eta altxor bat zela, eta egon behar zela museo tinko baten edo horrelako bere balorean jarri behar zirela, gure legado. A ber, zango dizuet, hemen erakusketzontan 6 jantzi erakusten dira, 6 horietatik 3 dira bitxiak. Besteak niretzako altxorrak dira, niretzako egindako trajeak direlako, eta lagun batek egindakoak, donostiar batek, anagerrak, baina beste 3 dira, oain argazkitan jarritu zuen 2 horiek dira Pariseko atelier oso ezagun baten egindakoak, Diker ateliean, eta beste bat, 2 pieza danatxuria, Madrideko garaiko atelier famatu batean eginda. Ordan Mertxek esaten duenean altxorrak direla, bai, ala da, firmakoak direlako, oso politak direlako, baina baita ere, horrelako jantzi eta pertsonaia desagertzen ari delako.
desagertzen ari da ikuskizunetan, desagertzen ari da zirkotan, eta Europa mailan ja oso gutxi gelditzen gera zirkoko aurpegidun edo aurpegitzuridun edo karablanka papera egiten ari geranak, ez? Orduan, egia da altxorrak direla. Eta museoa zitziten dunean, kontatu nahiko nizueke, mertxe katalana da, Katalunian badagola zirkoari buruzko museo bat, Besalú herrian, Gironan, eta bertan dituzte biker atelieko 15-16 jantzi. Jarriak, erakusketan jarriak. Museoa berez zoragarria da, zirko mundua pixka gustatzen bazaizue zoragarria da, baina, karo, imaginazazkizue, 15-16 jantzi olakoak brilli-brilliz beteak areto batean da impresionante ikustea. Osa, pena merezi du museo ikustea Besalún Gironan. Era bat zoragarria museoa, baita ere Karolik dauka kolekzioa, berak itinerante horrelako erakusketa, bere material guztiarekin, eta zoragarria da, zirko atretzok, paiasoen atretzok, postalak, flyersak, kartelak garaibatekok, askotan daukagu zirkoa hor pixka bat, hori, juten gara ondo pasatzen gara paiaso tontokerik egiten eta hori, eta txan izugarrizko artea dagola, izugarrizko artistak inguruan, bai jantzik estenografik edo numeroak diseinatzen, eta benetan balore jarri behar da gure lanbidea, ez? Dudik gabe. Oain, kartelan aipatu dezuna, erakusketan ere, egin deguna da, bi kartel tipiko, 60 markadako zirkoko kartel tipiko horiek reproduzitu ditugu, oso eskala hundian, eta gero beste original bat ere badago, 80 markadakoa gutxi gora bera. Eta oso ondo transmititzen dute kartel hauek, koloren bitartez, imaginarioan bitartez eta bar, garaiko zirko exuberante glamuroso hori, 60 markadakoak. Ez dakit noiz arte egongo den erakusketa, baina, horeretan, errenterin, jantziaren zentroa, kapitainetxean, kapitainenea kalea 6, uste dut dela justu kokapena, noiz arte egongo zarete? Martxoaren 2 arte igandea, eta erakusketa bakarrik asteburutan dago irekita, larun batetan goizeiz 11-etatik 2 eta arratsaldez 5-etatik 8-tara, eta igandetan bakarrik goizeiz 11-etatik 2-tara. Eta ja hemen nire kuña publizitario sartuko dut, baina uste errazio oso zuzena dauka. Lehenengo aurreko asteburuan ireki izan, bai, osake irekita izan lehenengo asteburuan, eta hainbat jende sartu zen erakarria, brilliangatik erakarrita, baina etzekin oso ondo zertzan, zer da, eta, paiazo jantziak, gaztenak etzian kokatzen zertzen hori esandakoa, hau ja, ia desagertza dago. Eta helduak aspaldiko oroitzapen hori, ez? Baina, pena ematen zigun, bakarrik gelditzea erakusketan, antzinako jantziak, antzinako kartelak, badirudi antzinaz bakarrik hitz egiten ari gerala. Eta nolabait nahi duguna da, esatea, honek gaur egun existitzen du, badago, eta ikusterik badago. Horregatik, antolatu dugu, gure ikuskizun bat, Tutiklons paiasoena, horretako errenderiko Niesen kulturgunean, otsailaren 2an, arratsaldean, igande arratsaldean, kuriosidade minimo badutenak, ikusi ezaten teknika hori eta paiaso tipo hori ondikan badagola eta ikusi ditekela Euskal Herrian, ez? Eta gainera, ondo pasatzeko momentu aukera ederra da, osake, dena konbidatzen zaituztet otsailak 2an Niesen kulturgunera. Zaiatuko gara, otsailak 2, 6 Niesenen, eta gu ez bara juten behintzat zaletasu, ez dakit, afizionak guztiok, gerturatu. Eta ez baduzu ezagutzen lan hau, eta ez paiaso zer da, paiasokerik zer da, etorri, disfrutatu Karablanka, Augusto, kontragustoarekin, eta Gari, Montxo eta Jose Lontxorekin, gure erreferente hutsak paiasokeriak egiten Euskal Herrin. Hori da, mila esker. Mila esker zuri Gari benetan, eta beste behin itzingo dugu gauza gehiagori buruz, zirko zale amorratua, zarelako. Ala naiz, osakena zuteneako, hemen nago. Eskerrik asko Gari, eta guk entzuleak agurtu behar ditugu baita ere, ze konturatzerako, goizeko 12, eguerdiko 12, hobeto esan da, gainean ditugu, eire, zer esaten duzu kroketaren inguruan? Nik uste dut derrigorrezkoa dela gaur kroketa jatea. Hori da nire iritzi bakarra. Kroketa bat jatea, eta hori da. Nire iritzi da kroketa. Eta ni arpegi
gula guk erabakitzen. Hemen kontua da norbaitek erabaki zuela behin kroketak munduko egun ofizial bat behartzuela, aukeratu zuela urtarrilaren 16 eta guk erabaki hori, ezakit, men egin behar diogula eta jarraitu egin behar dugula eta ezin diogula horri kontra egin. Ez gea inor kontra egiteko. Hori da, ez gea inor horri kontra egiteko, beraz? Ezin da, ez da posible. Bai, entzule... Bechamel mucho. Guk esan bezala, kroketa plana egingo dugu orain, baina zuek geratu hemen, ze gure lankideak etorriko dira, informazio gehiagorekin, azken ordukorekin, eta gauza interesgarri ugarirekin gu bihar hementxe izango gara, egunero bezala, bihar ostirala. Goizeko 10 eta 5 hemen izango gaituzue, etorri gurekin, 12 arteko tartea pasatzera, oso gustorengo gara, goxo, gauza interesgarri asko ditugu kontatzeko, tartean aspaldiko partez Josu Iztueta etorriko dela gurera, bestela emakumeak antzerki lana ere arituko gara itsaso paiarekin, eta kontari gauzatxo gehiago kontatzeko noski, baina hori bihar izango da, beraz orain, agur esatea, besterik ez, muxu bat guztioi. Keep calm and bigarren kafea.